Kaixo eta ongi etorri magazinera. Gaur asteazkena da, ekainak 22. Bi gonbidatu izango ditugu gaur elkarrizketetan. Lehenik eta behin, Josu Caballero, Iruñerriko teletaxiko kolektibo horretako kidearekin egonen gara, izan ere borrokan protestetan hasi baitira. Eta ondoren Jorge Txokarro, Nafarroko tortura elkarteko kidearekin ere egonen gara. Baina has gaitezen, lehenik eta behin, betiko edukiak ikusten. Lehenik eta behin, efemerideak. Ekainaren 22 zen, 1623 urtea, Erromako ofizio santuak Galileo Galilei behartu zuen onartzera lurra zela eta ez eguzkia unibertsoko erdigunea. 1767an, Wilhelm von Humboldt alemaniar hizkuntzalari, funtzionario eta diplomatikoa jaio zen. 1812ko ekainaren 22an, Gerra Napoleonikoak, Napoleonek Errusia indarrez hartu zuen. Eta 1940an, Frantzia Alemaniaren aurrean errenditu zen Bigarren Mundu Gerran. Azkenik 1941an, Bizargorri operazioan Alemaniak Sesp inbaditu zuen. Ikus dezagun aste honetako agenda. Gaur, 7:08 Sanferminetako historiaren inguruko hitzaldia. Sanferminak irudi eta bitxikeria ezberdinen iturria gortezina dira. Argazkilaritzaren eta jaiaren beraren kartelen bitartez, hala hirian orokorrean nola bereziki festetan gertatu diren efemerideak eta ekitaldeak ezagutuko dira, Aitziber Imizkozen eskutik. Bihar ostegunean Peru Galbete eta Gu taldearen eskutik Beiratu kontzertua erraldoien txokoan 8:00. Peru Galbeteren 4. diskoa da Beiratu. Bertso saioa ere egonen da Barañaingo kulturguneko plazako karpan. Andoni Egaña, Saio Alkaiza, Jon Euria eta Mikel Lasarterekin. Eta Berriozarren 10:00 akelarrea egonen da urtero bezala. Mozorratuak joan beharko dira. Eta eraikuntza lantegia Legorekin Sanferminetako irudiak sortzeko. Entzierroaren ibilbidea, barrakak, peinen irtera, udaletxeko fatxa, su artifizialak, 11:00 12:30 Kondestable Zibiboxen. Gaurko egunkarien azalak. Diario de Noticiasen argazkian Teresa Diez eta Lucas Rodríguez Obanosko begiratoki batetik begira daude. Atzean eunate. Eta izenburuan errautzetatik berpizten. Suak 14.000 futbol zelairen pareko azalera erredu. Egoera hobetzen da, eta larrialdiaren aurreko egoerara itzuli da. 80 pertsona inguru etxetik aterata daude oraindik, denak Baldorbako inguruetan. Galipentzu subakiei esker salbatu da sugarretatik. Iruñeak San Juan suak debekatu ditu eta gobernua hori egitea aztertzen ari da. Beste berri batean, Tafaian bere anaia labankadaz hil ondoren entregatu zen, erasotzailea 54 urtekoa, hiriko foruzaingoaren polizia etxera joan zen eta krimena aitortu zuen. Diario de Navarran argazkian Maria Jesus Janices Valentziak San Martins unseko bere etxetik metro gutxira suak utzitako arrastoa ikusten du. Izenburuan, ia kontrolpean dagoen sute olatuak 10.000 hektarea baino gehiago suntxitu ditu. 2016ko Nafarroako suterik handiena, 2016ko Tafaiokoa, baino 3 aldiz azalera handiagoak kiskali dute garrek. Beste berri batzuetan, bere anaia labankadaz hil zuen eta Tafaian poliziari entregatu zitzaion. Eta Monika Oltrak dimisioa eman du inputatu eta 5 egunera. Valentziako presidente ordetza utzi du, senar ohiaren abusuak estaltzea egotzita. Gara egunkarian, Sagarduik 2 aste lehenago ere hitz egin zuen Osakidetzan kultura aldaketaz. Sailburuak ekainaren 8ko Executive Forumean esandako hitz polemikoak ez ziren bat-batekoak izan. Izan ere, beste hitzaldi batean esandakoen berdinak dira, Madrilen 2 aste lehenago esandakoak hain zuzen. Argazkian suhiltzaile bat eta izenburuan
ekaitzen laguntzaren zain suteak lehenbailen itzaltzea da helburua. Eta Beto Esnai raperoaren hitzak ere jarri dituzte. Ez dago benetako integrazio politikarik, iritsi eta beltza eta migratzailea zara. Berri egunkarian, itunpekoen ikasgeletako ratioak jaistea onartu du Eusko Jaurlaritzak. Datorren ikasturtetik aurrera, 13 ikasle beharko dituzte gela bat osatzeko etapa hasieretan, gaur egun baino 4 gutxiago. Ikasgelak 28 ikaslerekin bikoiztu ahalko dituzte, 34rekin egin beharrean. Argazkian, suhiltzaileak sute batean, San Martin Deuntz eta Uxue artean, atzo, eta izenburuan, suteen egoera hobera. Nafarroako gobernuak jakinarazi du 10.000 hektarea erre direla larun batetik. Etxera itzuli ezinik daude oraindik ere herri batzuetan. Beste berri batzuetan, Kontseiluaren ustez Jaurlaritza lantzen ari den kontsumitzaileen legeak ez ditu hizkuntza eskubideak bermatzen. Bukatzeko Euskal Herria irratia, berri nagusian, larrialdi maila jaitsita normaltasuna itzultzen ari da suteek kaltetutako zonaldeetara. Oraindik, hustuta ziren 4 herrietako biztanleak etxera itzuli daitezke dagoeneko. Nekazal lanean gaineko debekua altxatu da. Ardura eskatuko du Nafarroako gobernuak San Juan zuen gainean. Eta beste berri batean, suteek 10.000 hektarea baino gehiago erre dituzte. Eta indarkeria sexistaren aurkako plataformaren hitzak. Herritar guztion presioari esker mantendu du Navarra Sumak protokoloa. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur eguraldi ezegonkorra. Goizean hodeiak gailenduko badira ere, leku gehienetan ateri eutsiko du. Zaparrada isolatu batzuk botako ditu. Arratsaldetik aurrera ordea giroa nabarmen ezegonkortuko da eta ekaitzetarako joera hartuko du eguraldiak. Zenbait lekutan zaparrada handiak bota ditzake eta txingorra bota dezake. Ekaitz guneetan haizea indartu egingo da. Haizea iparraldetik ibiliko da eta freskatu egingo du. Herriberan salbu, gainerako lekuetan, 25 gradutik behera geldituko dira maksimoak. Eta bihar, arratsaldetik aurrera giroan nabarmen ezegonkortuko da. Goizean, egunsentiko behe-lainoak desegin ostean, urdinguneak zabalak izango dira, batez ere barnealdean. Hego ukituko haizearekin, temperaturak koska pare bat gora egingo du ipar partean eta gainerako lekuetan, aurreko egunetako balioetan geldituko dira maksimoak. Hala baina, arratsaldetik aurrera, ipar ukituko haizearekin ekaitzetarako joera hartuko du aroak. Zenbait lekutan zaparrada mardulak botako ditu eta haize bolada gogorrekin batera txingorra bota dezake. Eta Iruñerriko teletaxi San Fermineko langileak hor borrokan greba egiteko puntuan eta greba eginak ere daude. Eta hain zuzen ere guzti horretaz solasteko, gaur gurean Josu Caballero, Elako ordezkaria enpresan, bera gurekin dago gaur, gure gonbidatua, arratsaldeon. Arratsaldeon. Mil esker gurean egoteagatik, Josu. Osongi. Bueno, lehenik eta behin, agian entzulek ere pixkat enpresa hau ezagutzeko, hitz batean edo hitz gutxitan zer da teletaxi San Fermin? Bueno, hor teletaxi San Fermin daude alde batetik taxistak eta bestaldetik gea langileok. Langileok hau da enplegu zentro berezi bat. Enplegu zentro berezi bat, jendea diskapazitatea horrelako dakagunok. Hori suposatzen du, diru laguntza batzuk jasotzen dutela, guk hor lan egitegatik. Nolabait ere da enpresa bat, subkontratatua, konkurso publiko batera ateratzen dena? Ez. Enpresa da taxistak bazkide bezala dira. Orduan, kondizioa
enplegu zentro berezi izateko izan behar dute porzentai bat, 70 diskapazitate dauzkatenak zentro berezi bat izateko, bestela ezin du kondizioiek hori. Hori ze suposatzen du? Hori suposatzen du diru laguntza jasotzea, adibidez, segurtasun soziala, doain daukate, soldata gutxina interprofesionala diru laguntza daukate, eta horrelako, eta gero diru laguntza gehiago jasotzen dute, mankomunidadetik eta Nafarroko gobernutik. Hortxe, Teletaxi San Fermin enpresa, eta, gertatzen dena da, duela urte batetik gutxi gora bera, hor negoziaketetan, ez, egon zaretela, ze adostasunetara edo aurre adostasunetara aietu zineten? Hori da, iritsi ginen urtetea ipiko daramak egun negoziatzen, eta iritsi ginen adostasun batea, aurre akordio batea, iritsi ginen 2021 bateko soldatak eguneratuak, 2022 kapia eta 2023 kapia gehi puntu erdia portzentaia. Oda, kontsumo prezioen indizearen arabera igotzea, basikamente, erosa ahalmena ez galtzeko, ez? Hori da asuntoa. Orduan, iritsi ginen adostasun hortara, eta langileok eta enpresa, eta ja iritsi ginen adostasun hortea pasatu zen denboraldi bat, eta denboraldi hortan erabaki zuten enpresa atzera botatzea, aurre akordio hori. Orduan, hortik handator ondori guzti hauek. Aurre akordio bat denez, ez da erran dugu pentsatzen dut legalki binkulantea ez, beraz ezin duzu hori erraman, ez dakit ez, ezin duzu esalatu hori, egiten alduzuena da presioa. Presioa egin, bilera horiek akta daude, sinatuta daude, beraiek errekonozitu egiten dute aurre akordio hori egin zela, eta gu langileok ez dugu oso garbi dakagula, hortikan ez dugula atzera egingo. Orduan, ingenuen konzentrazio bat, ingenuen greba egun bat, 14, ekainen 14, eta orain ja, uztaile batetik momentuz ez diago negoziaketa gu oso garbi dakagu zer nahi dugu, aurreko ordi hori errespetatu. Orduan, momentuz ez dugu jaso inongo deia. Orduan, momentuz, uztaila batetik aurrea egongo da greba mugagabekoa. Enpresak eman du azalpenen bat, erantzunen bat, zergatik egin dion muzin aurre akordio horri? Beraiek esaten dute kapia oso altua dela. Baina, gu nik esaten dut, enpresa askotan kapiak negoziatu dute eta ez da mundua erori. Orduan hemen zergatik anez. Karo, haiek errango dutena da, pentsatzen dut hori ez, kontuek ez dutela ematen. Bai, baina hori esaten dute denok, baina, karo, bere esaten dut, gasolina, erosketa, langileok ere gasolina bota behar dugu kotxei, eta erosketa egin behar dugu ere, bai, eta behitu nola dago bizitza, orduan, kapia hilo beharko da, bestela gure galdu egiten dugu soldat asko. Gasolina igotzen da eta ordaintzen da. Ordaintzen da, hori denok, hori horrela da. Orduan, langileo gaude oso erreta egoera honetan. Gero langilea daude egoera hau ez da erresa. Orduan langilea daude enpresako zuzendariakin oso erreta dago. Ikusten dugu gurekin ez dutela inongo gu lan egiten dugu, baina ez dutela, ematen dugu, bastar baten gaudela, Egia esan, ez daukate inongo. Ematen du, gu mesede batek bezala egiten digutela, eta gu ez digute mesede bat bezala egiten. Gu gure lana egiten dugu, soldata horiek eta irabazteko. Inongo mesedea ez dute eta diru laguntza jasotzen dute.
Osea, inongo mesedez digute egiten. Haiekin harremana, erran bezala beraz, hotza da, ez dago komunikazio Momentu honetan gehiegirik? hotza da. Bueno, txarezk ez dago. Ez dago. Ez dago, garbi esan da. Ez dago. Bueno, bere ikusiko dute. Gu ez genuen egoera hau sortu. Zati aurre akordio egon zen, egoera, beraiek sortu zuten egoera langileen artean, langile gaudeno egoera hau. Guk ez dugu bilatu, beraiek bilatu dute egoera hau. Zenbat langile, zaudete, Josu? 15. 15 langile, eta, zuentzat berri hona gainera, euneko adostasuna zuen artean, ez? Batasuna handia duzu. Bai, gehienak ados gaude postura honetan. Ez dakit horrek ere, Josu, eman dizuen nola baiteko, zoi ere kohesio bat, indar bat, erran dut, handitzetan, ez? Olako egoeretan ere, langileak elkarren oso garrantzitsua da langileen kohesio hori edukitzea oso garrantzitsua da. Langile oso garbi dauka, tinko segituko dula postura honetan, aurre akordio hori sinatu arte. Gu ez dugu jungo, ez horrela, bera jetxi, gora, bera jetxi, ez dugu horrela ebiliko. Aurre akordio bat egon zen, kapia aplikatzea eta kapia hori egin beharko da, bestela eske galdu egiten dugu pila bat. Ez dakit, Josu, idurituko zaizun, hau ere ez alden txertatzen, nolabait ere jendartean, jendarte osoan gertatzen ari den, prekarizazio prozesu batekin, ez? Haundizek erraten dute, eskala nazional batean, makro batean gertatzen ari dela, ez? Prekaritatea dago gure lanean, zehati gure lantokian bajak egoten dira. Egoera hau suposatzen du, prekaridadea suposatzen du, baja egoten dira, ez dila kubritzen, eta gaudeno kubritzen dugula lana hori. Hori ze suposatzen du, lan gehiago hartzen dugula gaudeno lanen. Hori suposatzen du desgaste bat, psikologikoa, fisikoa, eta hori suposatzen du epe luzean ondorio gogorrak. Adibidez, ez dakit pandemian pentsatzen dut, ez? Egoera, gogorrak bizi izango zirela. Bai, pandemian ni egon nintzen lanen. Hasieran inorez genekien zer zen pandemia hori dena eskuan garbitzen dena egoera gogorra izan zen, baina ni egin lana pandemian eta egon dira kasu batzuk, ez? Pandemiako COVID hori deno badakigu denon artean pasatu dugula. Baina, nik usten dut oraingo egoeran prekaritatea haunditu egin dela, eta flexibilidadea, beraiek egutegia aldatzen dute, langileak flexibilidadari, hor da dibitzate, eta beraiek, ez kapia, ez beste berago, eta orduan, langileak ez dago dispuesto hori onartzea. Ez dugu onartuko hori, Hain zuzen ere, zuze onartuko, eta okrez banago, Josu, bihar bera ere, mobilizazio gehiago egingo dituzu ez dela? Bai, bihar egingo da mankomunidadean General Txintxilla 7 zenbakian, hor egingo da konzentrazio bat, goizeko 11:00 11:30 arte, ordu erditxo bat, orduan nik, esaten dut, jendea animatzen bada, gu oso ongi jasoko dugu jendea etortzea. Hemen ikusi, jendea entzun du, gutze esaten dugu, eta animatzen deba, jendea libre dagoena etortzea. Eta gero garbi esaten dut beste gauz bat, egoera ez bada aldatzen, uztaila batetik greba mugagabekoa egongo da. Hori suposatzen du gauzak asko. Berei ikusiko dute, gu ez dugu nahi erabiltzen duen tasiak izorratu, baina egoera horrela dago. Beraz, mobilizazioa bihar eta uztailaren batetik aurrera mugagabea. Ez dakit, kasu horretan edo egin duzuen, nolabait ere, anuntzio horren aitzinean, iragarpen horren aitzinean, enpresak zerbait arrandu, isiltasuna oraingoz. Momentuz isiltasuna, gurekin ez du hitz egin. Beraie badakite, karo, komunikabideetan esan genuen greba mugagabeko egin behar genuen. Momentuz isili daude. Kasu horretan, pentsatzen dut, minimoak bai respetatuko zirela? Bai, 14an egin genuen greba,
Nafarroko gobernua dekreto minimo horiek errespetatu egiten dira, eta ni ordezkari bezala segimientu egiten dut egun horietan errespetatzen dira zerbitzu minimo horiek. Ziurtatzeko. Ez dakit, Josu, gainerako taxisten apoioa duzuen, zerbait jakin duzuen, ez dakit nola dagoen zentzu horretan giroa? Denatikan dago. Gertatzen da bere hor daukate hori kasi zitzegin, gure hauekin ez, holako, baina, personalki badago jendea ulertzen digula. Ezin da orokorrean denari zaku berdinen sartu. Egia esan, taxistak ez dut erabakitzen, hor dago junta diretiba bat, zuzendaritza bat, erabakitzen dula gauzak. Orduan, bereiek erabaki dute. Orduan, taxista badaude ulertzen digutela gure arazoa. Eta aipatzen genuena gainera, Josu, pentsatzen dut, gainera sindikatu baten ordezkari zaudenez gero, hau ez dela gainera prozesua islatua, ez? Erran edut gaur bazuek teletaxikoak zarete, baina bihar bertze enpresa batean egoten alda, berratak noen prozesu orokor baten parte delako. Bai, hori da. Hau ez da bakarri teletaxin gertatzen dena. Hau, segurazki, badaude beste zentro berezik, holako lantoki zentro berezik, arazo berdina dauzkatela. Badaude. Orduan, egoera oso larria da, oso larria. Orduan, guk erabaki genuen denon artean, hau ez dugula onartuko. Guk aurreko ardioa iritsi ginen, eta hori errespetatu beharko dute. Ez dago bestea, zuk esan duzu bezala lehenago, lan egoera okertu egin da. Hori ondorioak ekartzen du, ondorioak oso larria. Desgaste hori, bajak eskubritu eta olako gauza oso larria ekartzen du gauza hori. Psikologiko eta fiziko, azken finean gu deia jasotzen dugu. Gestionatu behar dugu deia horiek. Orduan hori, askotan ez dazkagu tarteek deskanso egiteko. 8 ordu egiten dugu lana, hori oso larria da, oso larria. Ez dakit, Josu, horretaz gain, hau lan bereziko zentro bat izateak, hain zuzen ere berezitasunen bat ematen dion guzti honi, ez dakit, bertze enpresa batean egoten alden protesta eta zuzendaritzarekin dagoen harremanat ezberdina den, ez dakit nola baitere zerbait aldatzen duen alako zentro bat izateak, zerbait sumatzen duzuen zuek zentro horretan? Nik somatzen dut gauz bat. Nire lantokian somatzen dut gauz bat. Ematen du beraiek uste dutela guri mesede bat bezala egingo zen. Eta ez dut inongo mesede egiten, gure lan egiten dugu, eta bere diru laguntza jasotzen dute, eta hori garbi eduki behar dute, eta diru laguntza jasotzen dute Nafartarra guztientzat, Nafarra guztien jasotzen dute diru laguntza horiek. Ez dakit zergatik ematen du, kasi hori, ez da horrela, gure lan egiten dugu, beste bezalaxe, ez dute inongo mesede egiten. Ez dakit, ikuspuntu hori oso aldatu beharko dute txip hori. Hortxen, ez badago akordeorik, isiltasunik baldin badago. Momentuz bai. Bihar mobilizazioak eta uztailaren batetik aurrera, greba mugagabea, ez da kontu txikia. Ez da kontu txikia, biharko mobilizazioa, eta menauka greba komunikazioa zuzendaria emateko. Osea, gauza ez da tonteri bat, ez da tonteri bat, orduan Langileen artean, pentsatut ere nerbioak ere egonen direla, mugagabe horrek, hori da, izutu dezakelako. Egoera hau langileantzako ere ez da oso gustukoa. Suposatzen du, langilea gurio egoera oso larria. Orduan denon artean erabaki genuen hau, baina ez da gure gustukoa. Baina, klaro, guge tinko segio behar dugu gure aurre akordio horrekin, ez dugu hortikan aldatuko. Hortxen, Iruñerriko teletaxi San Fermineko langileak tinko borrokan, gaurkoan gurean Josu Caballero, elako ordezkaria enpresan,
Mil esker gurean egoteagatik eta guztia kontatzeagatik. Eskerrik asko zuri. Ikus ditzagun Iruñerriko udaletako albisteak. Eguesibarren zahartze aktiboa eta autonomia pertsonala sustatzea izenpean Eguesibarko udalak udako hainbat jarduera prestatu ditu 60 urtetik gorakoentzat eta dibertsitate funtzionala duten pertsonentzat. Eta 2022-2023 ikasturteko eskola jantokiko diru laguntzak eskatzeko irailerako hitzordua eskatu behar da. Eta horretarako uztailaren 15etik aurrera eskatzen ahalko da aldez aurreko hitzordua udalean. Eta Etxaurin bihar kontzertua egonen da Etxauriko igerilekuan gaueko 11etan Naroa Berbi taldearen eskutik. Eta Iruñean San Ferminen 2022ko egitarau ofizialak adin guztietako herritarrek jaia gozatzeko 532 hitzordu eskaintzen ditu. Kondestableko programazioa literatur bisitak adinekoentzako eta familikoentzako proposamen gehiago eta uztailaren 12an jotaren eguna besteak beste. Eta Ermitagainako ikastetxe publikoak kirolpista estaliak estreinatuko ditu datorren ikasturtean. Iruñeko udalak amaitu du jada estalkiaren instalazioa kanpoko espazio horren erabilera maximizatzea ahalbidetuko duena. Eta baita ere udaletxeko fatxada laranja kolorekoa izango da gaur, leuzemiaren aurkako Europako astea dela eta. Udalak bat egin du Josep Carreras Fundazioaren ekimenarekin. Aste honetan minbizi mota horren inguruan kontzientziatu nahi baitu. Azkenik, Iruñeko udalak berariaz debekatzen du ohiko San Juan sua, zezen suzkoa edo beste jarduera batzuk suarekin egitea. Nafarroko egungo egoera eta azken egunetako suteen edapena ikusita hartu dute erabakia. Eta Nafarroko torturaren elkarteak urtetan egindako borrokaren ondorioz, azkenean Nafarroko tortura kasuak ikertzeko ikerketa bat abian martxan jarriko da. Eta horretaz gain, 25ean ere manifestazio bat eginen da guztionen harira. Eta guztionetaz solasteko Jorge Txokarrorekin gaude gaurkoan hain zuzen ere Nafarroko torturaren elkarteko kidea, arratsaldeon. Arratsaldeon bai. Mil esker gurean egoteagatik, Jorge. Bueno, 79tik ikertuko dira tortura kasuak, azkenean, Jorge? Bai, azkenean. Elkartearen erronka handia izan da, une honetara iritsi ahal izateko. Iritsi da, zorionez, behartzen, aldarrikapen nagusia zen orain arte, eta aldarrikapen nagusia zen ikuste genuen oinarri sendo bat imini behar dela aurrera egin ahal izateko, afera honekin, salaketa honekin. Eta zorionez iritsi da, eta zorionez oinarri bat jarriko dugu, eta zorionez aitortzaren eta erreparazioaren bidean mitxika bat gertuago bagaude esan dezakegu ere. Orduan, begi honez emandako urratsarekin oso landuta ere bai, baina ikuste dugu beharri oso ona dela ez bakarrik torturatuentzako, baizik eta ere nafar jendarteentzako ere. Ikerketa hau egin handi batean, edo batez ere Euskal Herriko Unibertsitate Publikoko kriminologia sailak eramango du, pentsatzen dut ez, profesionalitatea
objetibotasuna ez, bilatu dela, konfiantza ematen dizue, ikerketa nola egingo den. Bai. Bai, berez, hasieratik gure aldarrikapenaren barruan hori argi eta garbi izaten genuen. Gu nahi dugu ikerketa ofizial bat, independentea eta profesionalek egin ahal izatea, adituek egin ahal izatea, ez. Iritsi da momentua eta jakina, beraien prestigio maila gainean dago, lasaitasunez eta independentziaz guztiz utzi behar dizkegu lanean, beraiek egin behar duten lana berez gogorra bada ere guk aldenduta ibiliko gara, inolako eraginik izan gabe, ez dugu ere kontu horri mediatizatu nahi, inondik inora ez, beraz hasieratik eskatu izan duguna da errespetu, independentziaz lan egiteko aukerak, lasaitasunez eta usteko pakean adituei lanean, hilabete hauetan, ez. Jorge, zuek gauditzetan erabiltzen dituzuen zifrak erreferentziatzat hartzeko 1961 hartu zuek, kasu honetan 1969tik 2012ra ikertuko da, ez, tortura kasuak, zergatik aukeratu da 1969a? Bai, berez, aditu hauek bere garaian Nafar gobernuaren eskutik ikerketa egin zuten 1960tik 1969 arte, eta informe hori amaitutzat jotzen dute. 169 auzi torturaz bildu izan ziren garai hortan. Guk uste dugu gehiago direla, baina egindako ikerketaren inguruan errolda hori badago eta guk errespetatzen dugu. Eta oraintxe zabaltzen den ikerketa datu horien tartean die, pentsatzen dugu orokorrean 1000 torturatu inguru izango direla, 5 hamarkada horietan kontutan hartuz, hor ikusiko dugu ere lehenbiziko ikerketak egindakoak 170 pertsona baino gehiago belaunaldi horietakoak agertuko direla. Baino zergatik egiten den horrela, horrexegatik. Berez ikerketa badago egina 19 urtekoa, oraintxe dagozkigu orain arte egiteaz. Guk kokatzen dugu 2012 arte, zeren guk erregistratuta daukagu azken torturen auzi urte hortan. 2012an. Bai, Nafar gobernua gaur egun arte eguneratu nahi dula, baina ikusiko dugu nola azken 10 urteetan torturen auzik ez diela izan. Horrek adierazten du ere tortura sistematikoa izan dela. Ez dela kasualidad, noski, 2012an. Galdera bat, pentsatzen dut hau ez da laborategian egiten den ikerketa bat, ez? Ikerketa delikatua izango da, berezia. Adibidez, aipatu duzun, lehenengo ikerketa horretan ez, 60tik 69ra, uste dut 204 kasu inguru edo aztertu ziren alako zerbait, eta 169 baieztatu, hori nola egiten da, elkarrizketekin, ez dakit. Pues bitu, esango dizu gauza bat, ez dut ideia handirik ere, zeren ni ez zeitokatu pertsonalki, eta nik ez dakit beraiek ze metodologia mota erabiltzen dituzte horretarako. Beitu noraino gure aldentzea horri plasmatzen da, guk ez dakigula nola izango den, beraiek adituek hartuko dute iniziatiba, beraien metodologia badakate, jakin badakigu psikologo profesional batzuen eskutik egiten dituztela ere bai, Istanbul protokoloa aplikatzen dela ere bai, baina egia erraten badizut ez dut ideiarik nola jartzen duten martxan, nola hasiko dien, nik zentzu horretan pixkat galduta banago, ez? Orduan hori
galdera hona izango litzake etorkizunean behar bada beraiei galdetzeko, ez? Nola egiten dituzue halako ikerketa, ez? Bueno, hortxe dugu bertze elkarrizketa bateko sugerentzia, hori da, kriminologiakoei egiteko. Aipatu dugu leheno, borroka luzea izan dela ez, eta 2008an adibidez egon zen halako saiakera bat, puntu-puntuan egon zen halako ikerketa bat egiteko, baina azkenean ezakit auzitegiko gorenak edo errekurtsoa jarri zuen edo bertan bera geratu zen, ezakit, Jorge, zergatik halako erresistentziak tortura kasuak ikertzeko, errealitatean nolabait ere mahai gaineratzeko. Bai, 2016an Nafar gobernua, parlamentua hain zuzen ere saiatu zuen ikerketa horren martxan jartzen, aurrekontu batzuekin baien gainean eta azkenean alderdi politiko batzuen interesen zirela medio, helegitea jarrik eta bar, konstituzionaletik kanpo gelditu zela legea, gero beste motatako moldaketa egin behar izan zen, horra pasa izan dira urtek, eta oain esan dezakegu bidea edo ikerketa juridikoki blindatuta badagoela. Oso zaila ezinezkotzat joko nuke horren kontra jokatu ahal izateko arlo juridikoan. Zergatik hainbeste oztopoak, torturak ikertu ahal izateko? Ikustet begibiztan dagoela, ardura politikoa dagoenean eta zure menpean estatuko sistemako tresnak dituzunean poteren, arduraren bat egon badago, sistematikoki egin den burututako praktika izan denean hainbeste urteetan zehar, da arduradunek ere legislatiboan badaudelako ere. Nik imaginatzen dut, beraientzako reflexio prozesu bat abian jarri behar dutela lehenbiziko norbera bere buruarekin eta gero alderdiarengan. Hori egiteko urratsak pertsonalak eman behar dira eta bihar bada oraindik ez dira ikusten gai urrats horiek eman ahal izateko. Orduan, zergatik oztopatsu? Beldurrengatik. Beldurra dakate egia jakiteko zein da izan den, eta kostatu behar zaizkie jakina hori onartzea errealitatea sistematiko bat bezala. Orduan, ni pentsatzen du direla gehiago beldurrak, eta gero alderdi politiko batzuen diskurtsoak ere desbertebratzen delako. Hortaz oinarrituta izan da askotan diskurtso politikoa, eta nik ulertzen dut horri oraintxe hartzea itxea, kostatzen dula. Hori beraien gogoak izan behar dira eta beraien ibilbideak eta prozesuak izan behar dira. Jorge, demagun, ikerketa honek ateratzen dituela, ez dakitez, kasuan dana bat Nafarroan, demagun 800-etik goiti, 900-etik goiti. Ez dakit, hori nolabait ere deskribapen batean geratuko da, edo horrek izaten aditu gero implikazio juridikoak, hau da, ardurak eskatzen aldire, horren ondotik jendea, ez dakit, bankillora eraman, salaketak jarri, edo hau guztia nolabait ere, ja atzean geratutako zerbait da, eta legalki ezin da ezer egin. Bai, galdera ona da, galdera batzu daude galderan bertan barruan ere, nik zehatza izan naiz. Gaur egun torturatuk izan garenok juridikoki bi bide zabalik ez ditugu. Hori argi eta garbi utzi behar da. Ezin dugu prozesu judizial bat abian jarri, ezinezkoa delako. Ikerketaren konklusioak, informeak ofiziala badira ere, eta Nafar gobernuaren eskutik gelditzen dira. Horrek oinarri bat jartzen du, gero nazioarteari begira urratz batzuk eman ahal izateko. Urratz horiek aztergai dira, ari gara ikusten zeintzu dien aukerak,
eta momentuz beste fase baterako utziko dugu ibilbide horri. Ibilbide horren baitan edo ibilbide horren bukaeran aukerak izanen diren juridikoki auziak zabaldu ahal izateko, denbora esanen du eta norberaren gogoen arabera, eta hor momentuz ez gara sartzen aztertzen. Aukerak egon daitezkela, ikusiko dugu. Etorkizunean bide luzea bada, eta oraindikan urrats batzuk egiteke badaude. Orduan, guazen denborari uste pixkat lasaitasunez bidean, eta ikusiko dugu. Egia jakinen dugu zen izan den arduradunek eta, bai, zergatik ez, bai. Nik baikor naiz, egia jakitzea ez du esan nahi mendeku tresnaz erabiltzeaz horren bueltan. Egia jakitzea ikuste zanoa dela. Ez guretzako, baizik eta berriro diot, nafar jendartentzako, etorkizunei begira beste balor eta oinarritu nahi baduzu gizartea, egia jakin behar da, zer gertatu izan den, orduan. Egia zein zangoen, bai, horren bidea goaz lanean, eta ni zentzortan balkor naiz, ez dakit noiz itxiko horri, baina, espero dezagun gu izateaz hori ezagutzeko, eta ez itxagon behar izateaz 60 urte hori jakitzeko, ez. Aipatu du 2012an, azkeneko erregistratutako kasua behintzat 900-etik goiti zuek baloratzen duzuen zifren arabera, segurazki gauza oso berezia da Europaren barnean, batez ere, kontuan hartuta populazio proportzioa eta iduritzen zaizu, Jorge, zuk baduzu sentsazioa jende handitzek ez dakiela hau erran nahi dut. Agian euskal komunitatearen barruan, nolabait ere, onartutako eta jakinaren relato bat da, ez? Baina, zuek sentsazio hau Espainian kontatzen duzuenean jendea, ez dakit, harrituta geratzen dela? Pues bitxu, Espainian ez daki jendea nola gelditzuko den. Egia esaten badizut, ez dakigu ze motatako islada izaten ari den guk hemen ari garen egiten lanean, estatu mailan, ez. Badakigu Nafarro mailan, edo Euskal Herriko mailan, edo Euskal Herriko mailan ze erantzuna izaten duen, eta, aipatu izan duzun bezase, proporzionalki hor dien datuak herrialdean izugarria dira. Ez dute proporzionalki populazioa zein den ikusita, egiten baduzu lanko asistiko bat, eta izugarria da. Horrek esan nahi du nafar jendartea benetan jakin izan duela zer gertatu izan den, ikustet lan asko egiteke dago oraindikan zentzu horretan ere. Gure lana bada, baina instituzioaren lana bada ere, torturaren aferarekin sensibilizatzeko lana eta bisualizatzeko lana egitea. Nik usteet, nire impresio pertsonala, hemen Nafarroan zer gertatu izan den, neurri batean jendea dakiela, baina jende asko ez daki. Eta berriro diot, ez da bakarrik gure lana, baizik eta instituzioen lana hori gizarteratzea. Lan asko egiteke dago, oraindikan, eta ziur naiz, etorkizunei begira, oraindikan torturen afera islada handiago izango duela nafar jendartearengan, eta ez dakit estatuengan nola ikusiko den, baina hemen herrialdean bai. Jorge, zerrango zenion honakoa bentsatzen den pertsona batik? Egia da, Euskal Herrian, Nafarroan, egoera oso bortitzak bizi izan ziren, gatazka oso komplikatu bat eta bortitza sufrimendu handitzekin, utz dezagun hau guztia atzean eta begiratu dezagun aurrera. Bai, irizpide horietan lanean ari gara elkartzen, eta ezinbestekoa da torturaren errealitatea jakitzea, egia jakitzea, aitortza ez izatea,
Zeren bakarri oinarri hortatik posible izango da etorkizunari begira oinarrizko baloreetan nafar gizartea aurrera egitea. Ezinbestekoa da. Ez badin badugu gizartea bezala halako egoeraren aurrean aurre egiten eta oztopo guzti hauek gainditzen jakin ez badin badakigu, arazo handia badaukagu gizartea bezala. Orduan, oso garrantzitsua da torturaren inguruan zer gertatu den jakitea, benetazko baloretan eraikitzeko gizarte bat, ez bestela ze izango da. Guzti hau, aldarrikatzeko ere, honi zentralitatea emateko, oker ez banago Jorge, ekainaren 25ean, larunbat honetan, deitu zuen manifestazio bat, zergatik data horretan, eta zein izanen da nolabait ere leloa edo aldarrikapena. Bai, horren aldarrikapen nagusia jarraitzen da izaten aitortza, reparazioa eta ez errepikatzeko bermek. Hori dira elkartearen 3 ardatza nagusik hemendik aurrera. Baina hala eta guztiz ere, manifestazio horretan, aipatu genuen bezala ze otsailaren 12an, elkartearen aurkezpenean, alegia, nahi genuen jendartearen babesa kalean izatea. Guretzako ere maitasuna, babesa edo zaintza oso garrantzitsua da ibilbide honetan. Ez da bakarri politikoki eskatzen ditugun aldarrikapenak, baizik eta esango nuke manifestazio honen helburu nagusiena da babesa sentitzea kalean. Babesa sentitzea kalean eremu desberdinetatik. Eta hor kokatzen ditugu 160 atxikimendu baino gehiago direna gaur egun manifestazioari begira. Gehien zabal politiko sindikala, elkarteak, elkarte memorialistak bere babesa eman digute, beraien babesa eman digute. Kultura arloan 200 artistak naparra baino gehiago manifestu bat osatu izan dute guri babesa emanez, manifestazioari deia eginez. Nazioartetik ere beste 50 kultura arlotik artista prestigio osoak beraien babesa eman digute. Eta ja bakarri horrekin esango nizueke babestua sentitzen garela. Independienteki zenbat jende ateratzen den larunbatean Iruñako karriketara, babesa eta maitasuna jaso izan dugu da. Jarraituko dugu jasotzen oraindik era zabalagoan. Baina pozik gaude, zeren ikusi izan dugu nafar jendartea halako egoera latza horren aurrean benetan erantzuten ari dela, ez? Eta guretzako hori oso polita da. Hortxe torturaren ikerketa, Jorge erraten zuenez, azkenean, hainbeste urteren ondotik eginen den ikerketa sakon bat, zati bat egina dago, eta orain 1979tik 2012ra egingo da, eta hain zuzen ere guzti hau aldarrikatzeko mahaian erdigunean jartzeko larunbat honetan manifestazioa. Mil esker Jorge Txokarro gurean egoteagatik, Nafarroko torturen elkarteko kide bezala. Arratsalde on pasatu eta mil esker. Eskerrik asko zuei, beste behin. Bai, agur. Hauxen dena gaurkoz beste behin, asteazken batez, hemen Xaloa Telebistan, bihar ere hemen izanen gaituzue. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.